Arratsaldeon eta ongi etorri abenduko ohiko udalbatza honetara. Besterik gabe, batzarrari hasiera emango diogu. Lehenengo puntua, azaroaren 28an egindako bileraren aktaren zirriborroa, irakurri eta onartzea. Adierazi berraukagu Garazi Usandizaga zinegotzia bajan dago eta bere botoa delegatu duen. Aktaren inguruan zerbait? Bigarren puntua, onartzea hasierako izaeraz Andoaingo udalerrian euskara sustatzeko jarduetarako diru-laguntzen emakida araupetzen duen berariazko ordenantzaren aldaketa. Arratsaldeon denoi. Kontuan harturik euskara ikasten ari diren herritarrei diru-laguntzak emateko baldintzak aldatu egin zirela eta aldaketa horietara egokitu behar dela egun indarrean den udal ordenantza, udalak helburua duen Andoaindarrek euskara doan ikasteko xedeari eusteko, udalbatzaren osoko bilkurak aho batez honako erabakia hartzen du. Bigarren atalean, hau da, euskara ikasteko eta hobetzeko izenekoan, 7, 8, 9 eta 10 artikuluetan hauek dira aldaketa nabarmenenak. Andoainen erroldatuta egotea diru laguntza eskatzen denean. Gutxienez 175 bertaratzea egiaztatzea. Orokorrean, abek ikasturte horretarako eskaintzen dituen diru laguntzak eskuratzeko aukerarik ez izatea. Salbuespenak balira, urtero argitaratzen den diru laguntza deialdia zehaztuko dira. Udalak lanildo estrategikotzat jotzen dituzte kolektiboentzako zuzeneko diru laguntzak bideratu ahal izango dira. Hasiera batetik ikastaroak doakoak izan daitezen herritar horientzat. Matrikularen kostuaren 100% jasoko duten kolektiboetan, guraso bakarreko familiakideei izatea. Eta bukatzeko, gutxieneko 175 asistentzia bete ez dutenei, udalak aurreratutako matrikularen 100% itzultzeko eskatuko die. Puntu honen inguruan, bai. Kaixo, arratsaldeon eta egu berri on denoi. Y sin más, en este punto agradecer al equipo de gobierno y al resto de grupos el que se haya aceptado la propuesta que desde el Grupo Municipal Socialista hicimos para que se incorporase también a las familias monoparentales en el apartado para que reciban el 100% de las ayudas y seguir dando pasos en el reconocimiento de todo tipo de familias, como ya hicimos, se viene haciendo a propuesta también del Partido Socialista. Se hizo en el Polideportivo, en Aureskola y en Música Escola, así que, bueno, eskerrik asko. Beste norbaitek, ez? Bozkatzera jarriko dugu orduan puntua. Aldekoak? Gaia, hau batez onartzen da. Hirugarren puntua, onartzea hasierako izaeraz, diru-sarrerak bermatzeko eta gizarte inklusiorako udal laguntzak emateko ordenantza aldatzeko proposamena. Bueno, ordenantza honen helburuak bi dira, orokorrean, urgentzia ekonomikoan dauden pertsonen eta familien egoera kartatzea batetik eta bestetik integrazio sozialerako prozesuan laguntzea edo akonpainatzea. Azken urteotan onuradunak izan diren pertsonak eta familien beharrak eta eskakizunak aldatuz joan dira, beraien babesgabetasun egoeran edo honetan egoteko arriskuan daudenei erantzuna emateko ordenantza honetan ondorengo aldaketak proposatzen dira. Hirugarren kapituluan diru-sarrerak bermatzeko eta gizarte inklusiorako udal laguntzak emateko prozeduran 8. artikuluan aldaketa proposatzen da eta honela geldituko litzateke. Foru ogasunaren eta gizarte segurantzaren zergabete beharrak egunean ez baditu interesdunak ordainketak zatika egiteko konpromisoa hartu ahal izango du. Bete beharrak egunean jarri arte. Erreferentziako profesionalak bete behar horiek betetzea bidera ezintzat jotzen denean, duenean, txostena egin beharko du laguntza hori eskatu ahal izateko egunean egoteko bete beharretik salbuetsita.
Bosgarren kapituluan laguntzak zehaztea deritzonean, 18. artikuluan aldaketa proposatzen da, eta honela geratzen da. Laguntzaren zenbatekoa ez da izango laguntza horrekin eskuratu nahi den ondasun edo zerbitzuaren kostu errealaren 70% baino handiagoa. Salbu lehenengo eranskinean aurreikusitako. Salbuespenak edo familiak ezin badu bere egoera ekonomikoa dela eta gainontzeko 30% ordaindu eta hala azaltzen bada gizarte zerbitzuetako proposamen txostenean. Aldatu egiten da lehenengo eranskina, etxe bizitza erabiltzeari lotutako gastuen kontzeptuan, eta honela geratzen da. Adingabeak dituzten familiak bizilekurik ez dutenak edo bizilekurik gabe geratzeko arrisku nabarmena dutenak, baztertzeko egoeran dauden pertsonak, bizilekurik ez dutenak edo bizilekurik gabe geratzeko arrisku nabarmena dutenak, genero indarkeriaren biktima diren emakumeak. Bestalde aldatu edo gainera aldatu egiten da 3. kontzeptua, osasun arloko beharrak asetzeko gastuak deritzona, eta honela geratzen da. Diru sarrera, bigarrena, diru sarrera gordinak urteko IPREM indizearen alako 5 edo gutxiago dituzten elkarbizitza unitateek tratamenduaren 40% jaso ahal izango dute. Diru sarrera horietan ez dira kontuan hartuko mendekotasunaren legearen prestazioaren laguntza ekonomikoak. 3. urteko diru sarrera gordinak IPREM alako 5 eta 6 artean dituzten elkarbizitza unitateek tratamenduaren 20% dagokion laguntza jaso ahal izango dute. Eta besteak berdin mantentzen da, eta 4. urteko diru sarrera gordinak IPREM alako 6 baina handiagoak dituzten elkarbizitza unitatei ez zaie diru laguntzarik emango. Aldatu egiten da ere 4. kontzeptua, garraio beharrak asetzeko gastuak deritzona, eta honela geratzen da. Ez da gastu errealaren 70% baino gehiago emango, eskatzaileak inongo sarrerarik ez duenean izan ezik, kasu horretan, kostuen 100% ordaindu ahal izango da distantzia luzeko joan etorrien kasuan. 5. kontzeptuan gehitu egiten da eta honela gelditzen da, adingabeen integrazioa sustatzea, taldeko jardueretan parte hartzea, eskola kirola barne, eta ez dira kontuan izango eskola errefortzuko jarduerak. Eta 5. kontzeptuan gehitu egiten da, honela geldituz, adingabeen integrazioa bultzatzera bideratutako jardueretan ez da kontuan hartuko gizarte larrialdiko laguntzagatik legokioken 100% aplikatzeko irizpidea. Atal honetako irizpideak honako hauek izango dira. Jarduera bakarra finantzatuko da adingabe bakoitzeko, jarduera andoainen burutu beharko da, kasu berezietan eta gizarte langileak baloratu eta saileko arduradunak oniritzea eman ondoren, herritik kanpo ere egin ahal izango dira. Eta gehienezko zenbatekoa 33 euro hileko izango da jarduera bakoitzeko. Ez dakit honen inguruan, norbait zerbait aipatzeko? Ez? Bozketan jarriko dugu puntua orduan. Aldekoak? Gaia hau batez onartzen da. 4. puntua, 2024ko 8 zenbakiko kreditu aldaketaren berri ematea. Bai, hemen kreditu aldaketa baten berri emango dugu. Kreditu aldaketa hau da 231.900 eurokoa. Hor batez ere 3 kontzeptu nagusi daude. Batez ere batetik izaran, ibaian dakizuen bezala duela aste batzuk horma erori izan, eta urgentziaz burutu behar izan zen obra hori, eta horrek 102.500 euroko kostu bat izan du. Bestetik, dakizuen bezala, azaroaren 24ean gogor jozuen aizeteak andoainen, eta horrek egindako kalteak guztira 86.000 euroko galera bat edo ekarri dute andoain gudalerako, konponketa horiek egiteko 86.000 euro erabili behar izan ditugu, eta azkenik 43.000 euro zerbitzuetako eta hortzaindegiko eta beste hainbat kontzeptutan.
Ez dakite honen inguruan berri ematea da, baina zalantzarik edo badezuen. Bueno, bosgarren puntua, proposamena Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, gizarte politiketako zailarekin, etxez-etxeko laguntza zerbitzua aldundiek finantzatzeko sinatutako lankidetza hitzarmenaren luzapena onartzekoa. 2021ko urriaren batean, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Andoaingo udalaren artean etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren finantziaziorako lankidetza hitzarmena sinatu zen, eta hitzarmen hartan jasotzen zen klausula batean gehienez 4 urteko luzapena izan zitekeela. Iaz, abenduan urtebeteko luzapena sinatu zen, abenduaren 2024ko abenduaren 31 arte, eta orain jakinarazi digute urte bukaera baina lehen sinatu egin behar dugula bigarren eta azken luzapena, 9 hilabetekoa izango dena, beraz luzatuko dena 2025ko irailaren 30 arte. Honen inguruan, galderarik edo, ez? Bozkatzera jarriko nuke gaia, aldekoak. Hau batez onartzen da. 6. puntua, ebazpenen berri ematea. Zehazki, 2662 zenbakidunetik, 2967 zenbakidunera. Eta tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien berri ematea. Zehazki, 30-tik 37-tara. Azkenengo puntua, galderak, eskaerak eta proposamenak. Norbaitek galderarik, proposamenik, eskaerik? Ez. Ondo amaitu urtea, eta hobeto hasi, bai hemen zaudeten zinegotzi eta langile guztioi, eta baita ere etxetik ikusten aritzaten herritarrer guztioi. Urte berri on denei.